Kaixo, ni Iker Dominguez naiz, Elizaldeko institutuan ikasten dut, 12 urte ditut eta Usansolon bizi naiz. Krokodilo Ohe Azpian liburuari buruzko informazioa eskainiko dizuet. Idazlea Mariazu Landa da, argitaletxea Erein eta ilustratzailea Antxon Olariaga. Liburuaren protagonista Juan Jose da. Juan Jose gizon arrunta da, bulego batean lan egiten du, eta beti gauza berdinak edo oso antzekoak egiten ditu. Egun batean gauza ez ohiko bat gertatzen zaio. Krokodiloa du ohe azpian. Bere lagunei abisatzen die, baina bere lagunek ez dute ikusten krokodiloa. Juan Josek bakarrik ikusten du. Medikura joatea erabakitzen du, eta medikuak krokodilitiza duela esaten dio. Zer gertatuko zaie krokodiloari eta Juan Joseri? Niri liburua asko gustatu zait, laburra eta irakurtzeko erreza delako. Irakurtzea gomendatzen dizuet.